Kermanen giharrak. Ui, gaizkane, aizu, gaizkane. Opa, Kerman! Ai. Aiba! Zer gertatu zaizu, Kerman? Ez dakit, zu agurtu zaitu danean, hemen lepoan, zemina. Baina, horregaiti bakarrik ez? Bai, agurtzerakoan ez dakit zer egin, eske lanera jun behar naiz. Baina, hemen ez eututen dut fisioterapeuta bat oso ona, Maite, ia jungo gara bera. Bai, ideia oso ona. Venga, eske, utzi dut kirola egitea, eta behar bada horregatik izan da. Baina, horregatik bakarrik, ezun desan. Ez dakit, nire burua zaintzeari hasi behar diot, Bai. Zuk ere kirola egiteari utzi diozu? Baina, ni ondo nago, Nik egiten dut kirola probat. Bai? Bai. Eta jun zara medikura? Ni medikoaren gana. Zeu joan bidozu medikoaren gana, ni ondo nagota. Zure adinean medikura ere jun behar zara, Eta zaindu behar zara... A ber, Kerman, ni ondo nago, Zu, fisonera zeu, venga. Bueno, nik esango dizut, medikura juten baldin bazara... Ziurazki erretzeari utzi beharko diozu, eta kafea edateari utzi beharko diozu, ur gehiago edan, etxetuz larritu nahi, egia esan, Zu daukazu mina, nik ez. Bueno, bitu hortan ere arrazoia daukazu, bai, osako beto pentsatu behar ditut. Ezkerrik asko, Bueno, hurrengora arte, Agur. Kermanek gaur, zer egiten hasi behar duen eta zer egiteari utzi behar dion kontatu du. Ez nahastu zerbait egiten hasi, baina zerbait egitea edota egiteari utzi. Kirola egiten hasi naiz, eta horregatik erretzeari utzi diot, edo horregatik erretzea utzi dut. Kaletik laguna ikusi dut, eta agurtzeko besoa altxatu danean, hemen kraska egin dit lepoan, ezurra edo ez dakit. Bai, kraska egin badizu... kraska euskeraz, kraska egin dit. Kraska egin badizu, ez da ezurra, giharra izango da. Giharra? Bai. Home, normala da nik giharra edukitzea, ze txikitan nintzenean... Nik kirola asko egiten nuen, Bai. Txikitan izango zen, zero nahi nabari duzula egiten. Bueno, home, behar bada hemen sorbaldan ez, baina beitu, gaztea nintzenean nik futbolean jokatzen nuen, beitu, ikutu izterra, nik hemen giharra hemen daukat izterrean. Bai, gogorrak, Bai. Ze nik gaztetan kirolari handia izan naiz. Baina orain ez dakigu, osea, etxundu mesedez buruz bera jarri. Bale, oso ondo. Bai, primeran. Non daukazu min handiena? Lepoan, bizkarrean, giltzurrunetan... Beitu, lepoan, eta sorbalda, eta bizkarran, giltzurrunetan, bai. Unibertsitatean nengoenean, kirol profesionala egiten nuen, Bai, musa kirol profesionala da, ezta? Ez dut uste. Hor dago eta enbidoak eta, bai. Eta ikasle nintzenean, nik kirol asko egiten nuen. Baina gero, kirola egiteari utzi nion, neska batekin irtetzen hasi nintzenean. Edo beste kirol mota bat egiten zenuen. Bai, beste kirol mota. Zu pixka bat hola lotxagabe, Pixka, bai. Kerman garai bateko kontua kontatzen aritu zaio fisioterapeutari. Hala, txikia zenean, txikitan, kirol ugari egiten zuela kontatu dio. Txikitan, txikia nintzenean. Gaztetan, gaztea nintzenean. Zeinen ondo, Ni txikia nintzenean, amatxok ere masajeak ematen zizkidan. Baina gero handitu nintzen, eta amak masajeak ematen utzi zuen. Zu ama zara? Ez, ondino ez. Ama ona izango zinen, Oso ona. Horrelako masajeak ematen, eta neskalaguna ona ere, bai, Hori dino nire mutilak. Barrazoia dauka orduan. Noiz hasi zinen masajeak ematen? Txikitan masajista izan zenuen? Ez, plazako barazki saltzailea esan nahi nuen. Ni txikitan euskara irakaslea. Bai. Eta gero gaztetan euskaltzandiko kide, baina begira non nagoen, momentuz abi mailan, Baina aurten lortuko dut. Bai. Animo eta segi aurrera. Urtea hasten denean, asmo onak eta politak izaten ditugu. Zuk urte honetarako ze asmoa dauzkazu? Ni aurten eskondu egongo naiz. Bai? Beitu, nire asmoa ere zen aurten eskontzea, baina neska falta zait. Ze, zu libre ez haude, ez? Ez. Ligatzeari utzi egin behar diot. Ze, egunen baten
zaplasteko bat jasoko dut. Bai, hobeto izango da. Kermanek urte berrirako zituen asmoak kontatu dizkigu. Batetik, erretzeari utziko diola, kirola egiten hasiko dela, edota gehiegi jateari ere utzi nahi diola. Eta bestetik, gazte denboretako kontuak kontatu dizkio fisioterapeuari. Txikia zenean edo txikitan kirola egiten zuela. Kontuz horrekin, Txikitan edo txikia nintzenean, sekula ere ez, txikitan nintzenean. Argi geratu da, ezta? Bueno, badakizu, honekin, edo arekin, baina egin.